Berriro ere iritsi gara Iruñako geltoki zar honetara eta beti bezala ondoan solaskideak dauzkagula zain. Ongi etorri Aitzol Fernandez Agirrezabala. Eskerrik asko. Axalkoko gerente bezala aurkeztuko zaitugu. Axalko zer den adieraziko dugu gintxo bertan. Bai. Eta ondoan daukagu ere Aitor Txarterina. Ongi etorri. Zaberean. Eta, txirrindularia, txirrindula erabiltzen duzu, mugitzeko. Bai. Usu, eta bigarren eskua dendako sortzailea izan dakoa, ezta? Bai, baita ere. Tira, esan dizu, eta autobus geltoki zarra da berria egin zutelako, baina hau ez da hil, hau geltoki bat izaten jarraitzen du, honek geltoki bat izaten jarraitzen du, eta geltokietan gertatzen den hori baliatzen dugu, alegia atsedena, pausa, hausnarketa zabaltzeko. Hausnarketa, herriari begira, gizarteari begira, iraunkortasuna eta jasangarritasuna ordezkatu dezaketen ekimenak edo proiektuak azaltzen ditugu hemen. Eta gaurko proiektua, Aitzolek kontatuko digun bezala, Axalko egitasmoa izango litzateke. Bizikletekin zerikusia dauka, zuntza biologikoekin zerikusia dauka, teknologiaren garapenarekin zerikusia dauka, mugikortasunarekin zerikusia dauka, hortaz, hurbilduko gara poliki-poliki Axalko proiektuaren bidez gogoeta zabaltzea. Horretarako, guk aurretik egin genuen lan pixka bat eta Aitzolen gana, zure gana hurbildu ginen Aitzol, bai, eta han, zuen berri eman zen igun. Zer iruditzen zaizue, bideotxo horiek ikusita gogoeta zabaltzen bali madugu. Aurrera. Hemen lehenbiziko bideoa. Gure bizikletak egiteko zuntze naturalak erabiltzen ditugu. Lortu duguna izan da karbonoa ordezkatzea bizikleta kuadroak egiteko. Eta karbonoa ordezkatzen dugu, nahi dugulako karbonoak urrats ekologiko oso nabarmena daukalako, bizikleta orokorrean osasunerako eta ingurugiroaz gozatzeko tresna bat izan da. Zitzaigun iruditzen oso koherente izango litzatekeela kutsakorra den material bat erabiltzea, eta horregatik bertako materialak erabiltzea erabaki dugu. Tira Aitzol, justo hor metaforatxo bat okurritzen zait, deskarbonizazioaren garaian gauden honetan, ez? Alegia, klima aldaketak sortzen dizkigun aferak edo gure ekosistema galtzearen arrisku horren aurrean jarri zaigun neurri bat da, ez? Deskarbonizazioa, eta zuek zuzenean, argi eta garbi, deskarbonizazioa egiten duzue, bizikleten bitartez zuntz erabiltzen dituzue, fibra, material dira horiek. Bertako materialak erabiltzen saiatzen gara, alik eta gertukoenak, betidanik hemen ustiatu direnak, erabiltzen dugu Nafarroako pagoa, osagai nagusi moduan, erabiltzen dugu ere linoa, Bretañatik erosten dugu, badira beste ekoizle batzu, lino teknikoa da, ez da, oialak edo arropa egiteko lino teknikoa da, eta Bretañatik ekartzen duguna, saiatzen ari gara iparralden ere, lino hori ekoizten, eta gero bioerretxinak. Hiru osagai horiek nahastuaz, lortu ditzakegu material oso ezberdinak edo jokaera ezberdina daukaten materialak. Kuadroak egitea lortu dela, argi eta garbi dago, nian egon naiz, ikusi ditut, eta benetan bizikleta ederrak eta onak egiten dituzuela, hala ere beste osagaiak edo osagaiei aterabidea bilatzea ez da hain erresa, edo hori planteatu diguzue, Aitor, pixka batzuk ere bigarren eskuarekin daukazun harremanagatik eta txirrindulari bezala daukazun esperientziagatik. Birziklapena izan liteke beste bide bat, dauzkagun gai naturalez haratago, orain arte ekoiztu ditugun hoiei bigarren bizitza bat, hirugarren bizitza bat ematea, edo erabiltzea izan daiteke aukera bideragarri bat? Posiblea da, baina planteatu behar da zer gorde behar den, eta zer bota behar den, eta zer pieza jarri behar den, eta gutxieneko kalitatea zer pieza izan behar den. Ezin da jarri, ezin da, adibidez, kate batek badauka denbora bat, bizitza bat, eta behin lasatuz gero, aldatu behar da, ezin duzu jarri kate hori beste bizikleta batean, berdin, katea, baina kasetea, baina platerrak, baina... Esan guratxoena adibidez frenoak dira. Hori da, freno sistema, balasta sistema, ezin duzu, behin
Osea, igual egitura bai, baina zapatak aldatu behar dira, pastillak aldatu behar dira, eta bar, eta bar. Orduan, posiblea da lan horiek egitea? Bai, baina dirua sartu behar da, eta gero kobratu behar da hori ere bai. Orduan, proiektu asko ikusten ditut zentzu honean eta bihotz honekoak, baina ikusten ditut aldatzen dituztela hemengoa jartzen dute hemen, eta ez dakiz zer, eta gero ergonomia bezalako kontzeptuak oso importanteak direla, bizikleta ongi egoteko, Eddy Merckxekin oroitzen naiz, ze sufrimentoa zituen gizonak, oso importanteak dira. Orduan, norberaren tamainako bizikleta izatea eta beste, hori oso importantea da. Posiblea da egitea? Posiblea da, eta batzutan gauzak ongi egiten dira, baina askotan ipar horratza ez da ongi markatua. Azken finean beste kontzeptu bat atera daia, bai bideoan esaten zenigun Aitzol, baina orain ere azalpenean, eta horrek daukan garrantzia, ez? Bertako materialak erabiltzeak daukan garrantzia. Zein da horren balioa, horren balorea, jendeak ulertu dezan? Bertakoa izateak ze aukera edo abantailak ematen dizkigu? Lehenengoan burujabetza eta batez ere menpekotasunik, edo menpekotasuna gutxitzea. Gaur egun mundua konektatuta dago eta oso ondo dago konexio hori, baina nolabaiteko burujabetza izan behar dugu. Eta gero ere oso argi izan behar dugu nolabaiteko mehatzea edo jasangarriak ez diren materialak ustiak eta horrek ikaragarriko kutsadura sortzen duela. Gaur egun suposatzen da siderurgiak sortzen duela mundu mailan dagoen kutsaduraren 7.6 inguru. Eta hori hor dago eta hor geldituko da betirako. Kutsadura guzti hori edo CO2 isuri horiek nola berreskuratu daitezke, nola bueltatu daitezke kaltegarriak ez diren eredu batetan. Jasangarria den baso ustiaketa, adibidez izango litzateke. Zer da jasangarria den baso ustiaketa? Eta nola gelditzen da CO2 hori metatuta? Basoekin denbora luzez iraungo duten materialak egiten baditugu, produktuak ekoizten baditugu. Hau da, egur hori berriz erratzen badugu, CO2a askatu egiten dugu atmosferara eta ez dugu ezer egin. Basoa estatikoa gelditzen baldin bada, hortxe gelditzen da, baso ez da gehiago hazten eta ezin dugu gehiago egin. Orduan, nolabaiteko zirkularidade hori sortu behar dugu eta egur hori, finkatuta gelditu den CO2 hori, produktu denboran zehar iraungo duten produktuetara eraman behar dugu. Oso interesgarria zait beste elemento bat, eta noski ni Landa eremuan bizi naizen herritarra, eta abeltzaina naizen edo hartzaina naizen neurrian, bertako izateak lotura oso erresa egiten zaigu, ez? Izatea egiten zaigu elikaduraz hitz egiten dugunean, ez? Bertako ondare naturalak horrela ulertzen ditugulako, eta, material horiek mugitzeak daukan inpaktua ere gutxitzen dugulako, baina esan beharra dago gainera, bertako izateak alternatiba interesgarria eskaintzen digula zentzu honetan Euskal Herrian, bertako basoak oso kalitate honezkoak direlako, ezagutza bat dagolako hien kudeaketan. Zuek hori zuzenean, Aitzol, ezagutzen duzue. Bai, lan egiten dugu Euskadiko baso elkartekin, Nafarroako baso elkartekin, eta ezagutzen dugu ze onura eta ze arazo dauzkagun. Orduan, lehen komentatzen zenun moduan, eta likuadararen inguruan gertatu daiteke moduan, egurra lehen gai bezala konpetitzen du mundu mailako merkatu baten eta commodity edo deitutako zerbait da. Baina konpetitzen ari gara Ipar Europako koniferekin. Eta oso ezberdina da Ipar Europako konifera baten ezaugarriak, zintzu diren ezaugarri teknikoak, eta zein den gure basoetako zuhaitzek eman ditzaketen ezaugarri teknikoak. Orduan, gu saiatu garena da, gure produktuei balioa eranzten mundu mailako merkatu horretan beste zentzu batetan konpetitu ahal izateko, kalitatearen zentzuan konpetitu ahal izateko. Eta oso interesgarria da gainera, azken finean gure ondarearen potentzialitateak
berrerabilgarriak direlako, eta gure beharretatik sortzen diren irtenbideak direlako. Garai batean, agian ez oso modu jasangarrian, baina bai teknologikoan oso modu aurrerakoian eta aurreratuan, pentsa ze flota nabala, itsas gaitasunak eduki ditugun, gure jakintza eta gure baliabide naturalak gaur egun oraindik mantentzen direla ikusita. 1950ean, Bizkaian, kalkulatzen da 50 lantegi zeudela bizikletentzako komponenteak egiten. 50, claro, guztia zen burdina, altzairu pixka bat, baina bueno, transformazio hori hortxe zegoen, eta pixkanaka, ahituz eta galduz joan da, baina duela 70 urteko gaitasun bat galdua duguna gaur egun, hortxe dago. Orain, aurrera egitearren, bizikletarekin goazenean bezala, beste bideotxo bat ikusiko dugu, eta garatzen joango gara Axalko proiektuaren bitartez solasaldi hau. Txirrindula mota asko daude, eta txirrindulari eta frikiak garenok, bizikleta erabiltzeko modu asko ezagutzen ditugu. Arruntenak duela gutxira arte ziren mendiko bizikleta, salduena izan dena, errepideko bizikleta eta hirian erabiltzeko bizikleta. Eta hor barruan baude bizikleta plegableak, mendiko bizikleten artean suspentsiorik ez daukatenak, suspentsio bakarra edo suspentsio doblea, eta era guztietakoa daude, errepidekoak ere, eta duela gutxi sortu da beste bizikleta mota bat dela gravela. Dira, bateratuko lituzke mendiko bizikletaren erabilera eta errepideko bizikletaren erabilera. Eta balio du, edozein bideetatik, harriko eskorrak eta dozkan bideetatik ibiltzeko. Eta batez ere, hori da guri eta gure materialari hoberen egokitzen zaion teknologia. Egurrak eta zuntze naturalek oso ondo absorbatzen dituztelako vibrazioak, eta orduan nabarmentzen da gure materialaren berezitasuna. Materialaren berezitasunak eramaten gaitu orain azken finean mugikortasunaren elementora. Bizikleta azkenean mugitzeko bitarteko bat da, eta erronka bat daukagu horrekin ere. Hitz egiten zeniguna itzol, zenbat bizikleta mota dauden, eta zenbat batzuetaz gehiago egongo dira. Baina, gutxienez ikusi dugu zerrenda luze bat egiteko aukera daukagula, eta zerrenda horrek erantzuten dio mugitzeko behar batek dauzkan zehaztasunei, ez? Azken finean, behar bezain beste txirrindula mota eskaintzen ditugu, baino garbi dago behar bezain besteko irtenbideak eman behar zaizkiola ere jasangaitza den mugikortasun motorizatu honi, ezta? Horrela da, hor falta zen bizikletako bat lehen komentatzen genuenez, zan kargo baika edo zamalanetarako bizikletak. Hor bakarrik espektro horren barruan daude hamarkada asko edo 100 bizikleta mota, ez da? Ezberdinak, bai, umeak mugitu alizateko, zamak mugitu alizateko, zama txikiak mugitu alizateko, zamandiak mugitu alizateko, oker ezberdin asko daude, eta oso interesgarria, zergatik dira oso interesgarriak zamalanetako bizikletak, zamalanek suposatzen dutelako hirietan ematen den kutsaduraren 60% inguru. Eta kutsadura hau garrantzitsua da. Kalkulatzen du Europar batzordeak, hau ez dakit nolako hipi batek kalkulatutako zerbait. Europar batzordeak kalkulatzen du gutxienez 40.000 heriotza sortzen dituela hirietako kutsadura honek. Badira beste kutsadura batzu, badira beste arazo batzu. 40.000 hildako, eta hoien eraginaren 60% zamalanetako ibilgailuak dira. Kapaz izango bagina ibilgailu horiek aldatzen, asko hobetuko genuke gure gizartea eta gure egoera. Bai, argi eta garbi. Alde batetik hori, nik trekking bizikletak ere aipatu nahi ditut, horiek dira Alemanian eta orokorrean Erta Europan gehien erabiltzen diren bizikletak, badira hirian ongi erabiltzen direnak, eta gero bidaiak egiteko erabili izan direnak gaur arte. Gero gravel atera da, eta ongi, baina kontuz radio zenbakiekin, erabiltzen baituzue 24 erradio, gero ez jarri zama bat gainean, bestela hautsiko da gurpila, hori da aholku bat.
Hori depende grabela zertarako erabiltzen Hoxe, grabela batzuk erabiltzen dute betiko moduan. Kompetiziorako, ez da, erronka bat izateko, eta beste askok erabiltzen dugu, baimentzen duelako, horren prestatuta ez dauden errepidetan ibiltzeko, betiko herribideetatik ibili ahal izateko. Orduan, horrek ere suposatzen du, askok esaten dute bizikleta parasitarioa dela. Zentzutan, ez erabiltzen dituzu beste ibilgailuentzako eta prestatutako bideak erabiltzen dituzu bizikletan ibiltzeko. Grabelari esker, edo zen bideetatik ibili gaitezke. Kotxe sartuko ez zinateken bideetatik, grabelaren bidez ibili zitezke, baina hori, kontuz erradio zenbakiekin. Horaitor oso interesgarria izan da, grabela aipatzia, ze garbi dago, ez da, Itzol, gaur egun, azten ari den mugitzeko ulerkera bat dela grabela, ez da gaur inventatu, noski, aspalditik datorren kontu bada, baina bai gutxienez masifikatzen ari den eskaera bat da. Eta horre esan duzu ez, Aitor, adibidez, zenbat radio eduki behar dituen gurpil batek, daukan funtzioa behar bezala bete dezan. Grabelari begira, Aitor, zuk nola ikusten duzu? Nun ikusten dituzu pixka bat arriskuak, baina baita ere eskaini diezazkigukeen potentzialidadeak. Nik grabela kontra jarriko nizuke, grabela gutxi gora bera 10 urteko bizitza bat duela, gutxi gora bera. Eta grabelarekin nik ikusi dut jendea bidaiatzen, eta bidaiatzeko posiblea da, zergatik ez, baina orokorrean, ez grabel baizik eta edo zein bizikleta, errepideko bizikletekin ere, jendea bidaiatzen da. Eta zamak jartzen ditugunean bizikletetan, segun zenbat zama garen gu, oso garrantzitsua, jakin behar dugu zenbat erradio izan behar dugun, eta askotan oso politak dira gurpil, fulkram eta auta beste, 6 edo 8 edo 12 erradioekin, oso azkar ibiltzen alzara eta oso azkarrak dira gurpil horiek, baina segun ze erabilerako, pentsatu behar da, igual, bizikleta horrekin igual, ezin duzu egin Santiago bidea, eta hobe mendiko bizikleta zaharra hartu semeari edo hartu ondokoari, eta egizu horrekin, eta ez suspensio bikoitza, esate baterako, arazo asko ematen dituena, eta orduan, bizikleta mota asko dago eta erabilera mota asko dago ere bai. Orduan, pixka bat jakin behar dugu, bizikleta horrekin zer egiten aldugun eta zer ezin dugun egin. Baina, normalean jendeak badoka bizikleta bat eta horrekin egin nahi du dena. Oso lotuta egon da mugikortasunaren gai hau bereziki hiri handietan edo hiri arteko mugikortasunari lotuta, ez? Bizikleta askotan agertu zaigu, egunerokotasunean aterabide bat emateko, hiri batek suposatzen duen kongestio horren aurrean. Baina, mugikortasuna eskatzen du baita ere, bisitari bezala beste herri edo lekuetarako zenean. Mugikortasuna eskatzen du. Eta bizikleta ere, eta grabelari tiratuta, ez? Bizikleta ere izan daiteke, bidai horiek modu jasangarriagoan egiteko modua edo manera. Ez bakarrik modu jasangarriagoan, nik beti defendatuko dan zerbait da, herriak ezagutzeko eta hiriak ezagutzeko abiadura optimoa dela. Kotxez joten baldin bazara, gauzak ikusten dituzu iztu bizian, ez dituzu ikusten, errepide ikusten duzu aurreko kotxea, atzeko kotxea, eta zen sakabo. Juten zarenean bizikletarekin, zoaz pertsona jasan dezakegun erritmo batetara. Usaintzen duzu. Zentzu guztiak erabiltzen. Bai, nik Alemanian, ez dut baterako, Alemania hegoaldean, momentu batean, mermelada mundu batean sartu nintzen. Bazeuden, ez dakit, arandanoak zeuden, edo ez dakit zer zegoen, baina batean alako haize bufada ikaragarria, eta hori pentsatuz, eta oroitzen naiz, eta bai, oso momentu bereziak sortzen dira biziklitaz bideatzen duzunean. Adibidez, Euskal Herrian, aitzoltzuek egiten duzuelako, kanpotik etortzen da jendea zuen eskutik Euskal Herria den bezala ezagutzeko, edo gutxienez Euskal Herriak daukan zerbait erakutseko, eta hoietako gauza bat oso baloratua dena gure paisaia da, bereziki gure basoak, gure ondare natural hori, ze kasualidadez,
bizikleta horrekin eginda dago, eta hor ematen den lotura latza da. Joango gara teknologia horren garapen atzean dagoen ingenieritza lan horretara. Urrengo bideoan pixkat azaltzen diguzu zer suposatzen duen zuentzako hain zuzen ere paisai horietatik dauden materialak hartu eta nola iristen zarete horrelako kuadro bat diseinatzea, bai? Urrera. Txirrindula eraikitzeko aukeratu ditugu materialek asko baldintzaten gaituzte. Beraz, prozesuak nahiko luzatzen digu edo nahiko baldintzatzen digu. Egiten duguna da hori, egurra, zuntz naturalak eta bioerretxinak nahaztu. Orduan, joan behar dugu urratsez urrats bizikletaren zati ezberdinak sortzen eta gainera lortu nahi duguna da bizikletaren zati bakoitzak ezaugarri bereziak izatea. Horrek baldintzatzen du, hori 3 elementu horien nahasketa modu batetakoa edo bestekoa izatea. Orduan joten gara zati-zati elementuak batzen, gero mekanizatzen dugu eta azkenean dena bateratzen dugunean berriz prestatzen dugu eta margotzen dugu edo barnizatzen dugu eta itxura ematen diogu. Tira, gure ingurune naturalak eskaintzen dizkigun baliabide hauek, gero, kilo terdiko kuadro batean bilakatu behar balin badira, horren atzean jendeak ez du pentsatu behar, zintzel batekin forma ematen zaionik zuaitz horri eta listo, ez? Hemen garapen teknologiko bat dago, hemen ikerketa dago, zenbat denboraz jendeak ulertu dezan ibilizarete diseinu honetan? 15 bat urte daramatzagu horretan. Ideia batzu buruan izan da, egurraren eta zuntz naturalen struktura molekularra edo atomikoa ulertuta, hausnartuta, igual apurtxo bat flipatuta, esan, teorikoki posible esan beharko luke. Baina, oso zaila da, teoria horretatik hori praktikotasunera eramatea. Ez da, orduan, azkenean teknologia orain arte, lehen esan duzu moduan, teknologia aplikatzen zen materiale naturalei, baina, maila batetaraino aplikatzen zitzaion, ez da, burdinari altzairua lortzeko bezala, aplikatzen zitzaion moduan, baina ezin dugu konparatu 15. mendeko altzairu bat, gaur egunean dauzkagun hainbat altzairu eta metal aurreratuekin. Antzeko zerbait egin behar zen zuntze naturalekin. Eta guk denboran zehar eta akats asko izan ostean, jugun gara ezagutzen materiale horiek zelan lan egiten zuten, zelan lan egin zezaketen eta zer ezaugarri behar zituzten guk nahi genuen moduan edo guk behar genuen moduan lan egiteko. Bide luzea. Bide luzea horrelako teknologiak garatzea eta horrelako aterabidea garatzea, baita birziklapenaren ikuspegitik ere, esan nahi dut azkenean prozesuak ere, transformazio prozesuak ere egingarriak izan behar dira, ekonomikoki bideragarriak izan behar dira, utzi behar dute bizi biderako aukera bat. Erronka horien aurrean nola ikusten duzue gizartea edo entitate publikoek egin dezaketen indarra, badago bultzada nahiko horrelako prozesuak behar bezala bideratzeko? Nik uste dut sortzen diren proiektuak, Baionakoa aipatu duzun hildokoa edo bestelakoak, normalean izaten dira kolektiboetatik sortutako prozesuak, kasu hortan, gure kasuan, denda hasieran planteamendu horrekin planteatu genuen, naiz eta gero denboran gauza bada zure planteamendu eta gero bestea da jendeak nola interpretatzen duen zure planteamendua. Eta azkenean, alimotxe, putre eta akordio guztiak etortzen ziren, hor zehar geneukan zerbait oso merke edo ez dakit zer. Zoritxarrez, erantzun kaskarra jaso genuen, eta dena den gure proiektua bukatutzat eman genuen, denda utzi behar izan genuenean eta espazioa utzi behar izan genuenean. Posiblea da, bai, interesantea da, bai, ekonomia zirkularrari emango lioke, aparte, ekonomia zirkularrean kokatuko litzateken proiektuak izango lirateke, bai, hondakinak jaisten lagunduko luke, bai, baina behar da ekimena, behar da iparorratza ongi markatua eta behar da, ekonomia da,
eta ekonomia izanta, bizikletak ezin dira eman doainik, edo piezak, edo danadalakoa. Bai, askotan Aitzol... Komplikatua da. Bai, komplikatua da, eta horretara iritsi nahi nuen hain zuzen ere Aitzol azkenean jendeak askotan balorea bakarrik ulertzen du prezio merkearen kontzeptuan, ez? Eta prezio merke horiek zegaresti ateratzen zaizkigun gizarte bezala hori ez dugu ikusten. Ez dugu ikusi nahi. Eta baina argi dagoena da norbaitek ordaindu behar dituela bai orain, kostu txikiko herrialdetara behaltzen ditugunean, eta ikusi nahi ez dugunean, badirela kutsagarriak diren prozesu batzu, badirela gizarte aldetik jasangarriak ez diren prozesu batzu, suposatzen dutela jendeak behar bezalako baldintzetan lan ez egitea eta bar, baina atzerrian bitartean, hemen ez da zer gertatzen, eta gero ere etorkizunera begira. Hondakin guzti horiek hemen izango ditugu, eta gureak dira. Orduan, horiek norbaitek birziklatu beharko ditu. Momentu honetan ez baldin bada, aurrerago. Eta birziklaketa kostu horrek ordaindu beharko dira. Ez dago besterik. Eta nik aipamen bat garesti eta merkearen arteka, konpondu ditudan bizikleten 180, osea, normalen etorri izan dira 500 euro, baino apalagoak izan diren bizikletak. Hau da, kasu askotan guk deitu izan ditugunak, kasu askotan zoritxarrez, zabor industriala. Bizikleta batzuk egiten dira, ez dakit, ingenieria ez dakit non dagoen produktu hori ateratzen denean. Ingenieritza asko dago, produkzio koste horietan produktu horiek ataratzeko, itzelezko ingenieritza dago. Eta gehien, argi dagoenez, gehien saltzen diren bizikletak horiek dira. Zer gertatzen da askotan? Nik adibidez, biala bat txiki dauzkat. Orduan, juten diren heinean, bizikleta aldatzea edo bizikleta oparitzea ikaragarri polita da. Ume txiki batentzako ez duzu diru asko gastatuko. Dirutza bat da, kontatzen baduzu zenbat bizikleta salerosten diren prozesu horretan. Eta zenbat bizikleta zaborteratzen diren edo botatzen diren zaborretara. Orduan, adibidez, Baionak txirrindulak daukan ekimenetariko bat da, zuk erosten duzu pertsona txiki batentzat, ez da aur batentzako bizikleta, eta pertsona hori hasten doan heinean, zuk bizikleta zarra bueltatzen baduzu, taila berria jasotzen duzu truke. Eta horrela, 2-4 urtetatik 16 urtetara, pertsona horrek bizikleta taila guztiak behar dituen taila guztiak erabilitzak. Bueno, garbi dago, hemen luzaro egon gintezkela gaiaz hitz egiten saiatu gara, alik eta erpin gehienetik hurbiltzen, eskerrik asko bereziki, Xalko bezalako egitasmoek aukera ematen digutelako ontarako, edo, bigarren eskua bezalako proiektuak, eta hor egindako bidea guzten diguten, bide horri segitzeko aukera politia dugulako. Mi esker hurbildu zaretelako eta geltoki zahar honetan solasaldi honen parte izan zaretelako, eta hurrengo geltokira arte. Hoxe. Laster arte. Eskerrik asko zuei. Bai.